sagar topaketak egin zituzten iragan larun batean Laudion. Ugarteko dorretzaren parean eman zioten hasiera egunari, Felix Muguruza eta Juanjo Hidalgoren hitzaldiekin. Aiaraldea ekintzen faktoriara mugitu zen jarraian egitaragua. Baskaria eta ekoizain arteko topaketa eta eztabaidak egin zituzten bertan. Sagardoa, euskerarekin batera, ba joan zen pizkanaka desagertuz gure inguruan, Aiaraldean, eta bide batez, ba hemen gainera gurutzatzen du hori Bilbotik Urduñara edo Urduñatik edo Gaztelatik Bilborako bide zaharra, ez? Eta hemen igarotzen ziren hainbat eta hainbat pertson eta merkantziak, ba hoiekin batera ba etortzen zen Erdera, Gaztelania, eta horrekin batera hasi zen edatzen ardoa, baina mahats ardoa. Eta joan zen 18. mendetik aurrera sagardoa edo sagarra ardoa desagertuz, ez? Eta bada hor nolabaiteko ekonomia aldaketa. Eta hori dokumentazioan agertzen da nahiko ondo, ez? Gaurko topaketak pixka dira baserritik mundura ikastaroa, egoa EHUko egoa institutuak eta Ene Bizkaia sindikatuak eta etxalde nekazaritza iraunkorrerako taldeak antolatutako formazio bada, ikasturteko iraupena dauka, eta bertan lantzen dena da likadura subirautza azkenean, ez? Ba, horretarako bidea, agroekologia, eskutik hartuta, eta kontua da, badaukala komponente bat oso teorikoa, ez marko teoriko eta oso potentea, ikuspegi politikoa, eta beste alde batetik badauka baita tokietan aterrizatze hori, ez? Gauza konkretizatzea, eta hortaz ikastaro amaierako lanak edo horrela erantzuten dio baita. Talde bezala aukeratu behar genuen toki bat, proiektu zehatz bat garatzeko, dela ikerketa bat. Hortaz, buelta ugariren ondoren, halako tempo pautatu batzuk ere egon ziren, eta erabaki genuen eskualde hau, hasieran Amurrin hasi ginen eta gero zabaldu genuen, egon gara eragile ezberdinekin eta elkarrizketetan, eta erabaki genuen, sagarraren inguruan, basaudela gauzak mugitzen, eta hortan, zentratzea edo, gure talde bezalako lana, ez? Azkenean, bada halako prozesu bat laguntzea, sortzea, bultzatzea, eta hortaz horregaitik aterrizatu dugu sagarraia daldean, eta gure lana izan da, edo lanaren parte bat da, gaurko topaketak eta datorren asteko lansaio bat. Lansaio txiki bat izango da Urduñan, arratsaldeko 6:30etan bertako alondegian, eta gonbidapena irekia da aiaraldekoa eta sagarraren inguruko interesatuen pertsona ororentzat.